Surflari eta izozkizale askoren helmuga da Zarautz, eta gaurkoan gurea ere bai. Kostaldean zehar jarraituta, kanpamentua bertan jarri, eta itsasoko kresala lagun, sukaldaritzarako euskal grina egiaztatzera gatoz. Adi Zarautz, norgehiagoka eta paregabeko aldartea bermatuta daude. Hona hemen, sutondoak dantzan jartzera datozen lehiakideak. Gu Irati eta Udane gara, 35 urteko laguntasunak batzen dozku, berales amatik eta ni Zamuiotik gatoz, Txorierritik. Konfiantzaz, Larri igual, eta konfiantza hori onerako eta txarrerako... Pentsetan do garrasi bat, Ba igual, bai, edo barre batzuk, ez dakit. Gu, Jun eta Ode gara, Goierri aldekoak, ni Ortizerra eta Ode Beasaindarra. Betidanik ezagutzen dira, eta biok oso ondo sukalatzen dugu. Ni adibidez, bi pintxo lehiaketa erabazitu dutarekin. Eta nire guraso jatetxe badakate. Baina ezin dugu asko esan, ze lehiaketa igual entzu ditugute eta hobeto ez esate asko. Gu, Oiana eta Aider gara, errenderiarrak eta bizilagunak. Bizilagunak eta lagunak. Zuk hobeto eramaten dezu, zukaldea. Ni hobeto moldatzen naiz batez ere zuk ez dezulako asko sukaldatzen. Eta ni lau seme alaba izan da, sukaldatu egin behar dut. Bueno, lau, eta zu bost. Zezu taperrakin zatoz. Etorregia irabastera, ondo pasatzera, aparreteria, apa! Gastronomadak, lehiakideak, ongi etorri Zarautzera! Eta ikusi aldo zuen moduen, segun atzekaldian, Zarautzeko ondartza dakazue, Euskal Herriko geure kostaldeko bigarren ondartzik handixena, luziena, eta horrek zesan gura dau, gaur bustitzia tokauko jatzuela, modu batera la beste baten, bai? Zeuek guztiko zaria zeirok, eta zeu, bai, Javi Rivero, ongi etorri, lagun, zemoz. Atzen olako poza, bertan egotea. Neoprenu ekarri oso, ozer? Ondartzea sartzeko? Hemen utzi bainu jantzik aldea eta hemen aurreman tala behar ditugu. Hemen bustitzea, sukaldean erabaki garrantzitsuak hartzea esan nahi dueta. Zer moduz hau bete? Ondo. Zumuz aitzezate sukaldean. Bueno. Zoze bai, esperientzi pixka bai. Aputxu bet. Sukaldatzen jakin gaute, seguro. Baina... Buko beto. Buko beto. Bueno, hori konta guzti, bikote gorrixia zeuek ez dakite pintxo lehiaketan bat irabazi dozuela, hori ala da? Bi irabazitut. Gazteak largazte ikusten dute solan plater elaboratu bete doiteko, ez? Imaginatzen dut, jakin nahi dozuela, zesari eukiko zue, irabazten baldin badozue behintzat. Bikote batek irabaziko dagoelako urrengo sarixe. Alde batetik, Michelin izarduneko jatetxe baten afaixa, eta beste alde batetik 5 izarretako hotel batien egon alisa. Zuk imaginatzen dezu, lau seme alaben amatxo bat, bera bakarrik, ze bakarrik jungo naiz, lo egiten 5 izarretako hotel batian? Eta ni zer? Etxan utziko dira? Zuka faltzea. Bale. Lehiaketa azteko momentua heldu da, eta emiko zuena, erraxa, Javi Riverok prestau dauan platerra ikusi barik probabiko zue. Bai? Seikote, mai gainen dakazuen begisetako mozorrua mesedez, hartu eta begisetan jarri. Antifazagaz ja nervioak hasi direz, ez? Ez tozu ez ikusten, baina guztiako jakun, Javi, eta txekuei bebai, ze plater dan lehenengo fasontako, zeuk prestatutako mokadutxo platera gotan adalakue. Ikuste zaun? Neubia badakit, Neubia badakit. Torren. Usan nonik ez da? Usan duik, noski. Begiratu dugu, nola argina nomen da eta badakigu dagoela pintxo bat oso berezia berarentzat eta begiratu dugu hori. Eta gozatzera, neska mutila. Dute berdea. A ver, no zauz. Zeure eskumaldian. Kontuz, Aiepa. Gauzatxo bat esan gotzut. Piskat mugitzen da. Lasai. Fin domokoa eta lastatu. Usain du lehenengo mokaua. Bueno. Ez da oso zaila. Nahiko erresa. Pulpo, txipi, ez dakit. Bai, hori gero monduz une, txipi. Txipi? Bai. Saltza maionesita bat, alioli bet ez dait. Odei, usaimena lehenango. Usain du. Ezaguna Odei. Iriki haua, barrura. Odei, baten, alako zoze proba dozu, alako gauza honik proba dozu? Zeure, ez dakit, gurasuen jatetxien, o... Nik uste baiet. Bai? Bai! Igual, ez dakit, igual bai. Usten dut
barrun dakala txipiroian hankak, eta gero Relleno, ez? Bai, relleno hori, tipulana, da pipe berdena, da baratxurina. Itxaron, argideko zu hirugarren zaniten dan? Zenik ez dut inoz. Berdiek, asko berba itxosue, berba asko itxosue. Klaro dakazue? Bai. Ondo hau, eh? Bai, Klaro dakazue argi argideku. Beldurtutak ez? Ez, igual agian etxan egia. Agian ez da egia izan. Hemen estrategiak danak erabiltzen ditugu. Iriki haua, vale, lehenengo mokautxoa. Eskorrik asko ita. Zeba nire itak pintxo antzeko bat ditu. San Pelaio txipiak, tio. Hori da. San Pelaio txipiak, baina eskepak ezkititen. Zuk ez da. Fin domokoa eta lastatu. Iriki haua, barrula. Hortxe. Nere ustez probatu duguna da txipiroiak Pelaio erara, eta gero da alioli oso suabe bat, zeozerrekin hori da gakoa, asmatu bar duguna. Nera monaren zehozer gogoratzen zait. Eiderrek usen deuz hartu, puntu emozionala. Puntu emozional hori sartu, orduen, ez joan hortik. Ez joan hortik. Neri etorri zait salsa probatzeakoan sapore bat, baina noikenak esaten ditez ez. Ta nik esaten dut baietz, regalizera. Neskamutiak kendu begizitako mozorruak, oin bai, erosketen txanda heldu da, beraz, ez dakit, Javi, aholkun bat edo dakasun sos esateko, laguntzeko behintzat. Aholku bat, ebirizpide bat. Saiatu aurrez prestatutako jakiak. Zuek sukaldatza da hemen helburua, eta hartu zuen denbora, ongi antolatu erosketa, pentsatu, eta sorte hon. Sorte hon, biako dozuela. Bikote bakoitzak, 25 euro ekiko dituzue. Soberan. Soberan izango dugu, bai. 25 euro. Nire koina ez da iristen. Eta hau guzti zaitxeko, jakin, ordu erde eukiko dozuela, 30 minutu eukiko dituzuela. Amona guztika adelantatzea. Ona, heltzen dan lehenengo bikotiak, aparteko abantaia bat eukiko dago. Eider, ezin gea azkenak izan. Neskamutiak, Hanka Karin, Patrik Abero, Eki. Tope datoz, Asteazkena da. Bai, Azoka dago. berkatu Ba, karo, hauek, gorrian pasadia. Ez gerrieta! Recto! Ez dakit ez Txipiroia, eta hirugarrengoa, alioli bet, bai, ez dakigu zer daroan alioli horrek. Arrain begira, joan behar geha. Erosi behar ditugu txipiroiak, eta gero frutaden dara, eta erosi barazkia. Orduan, hartu ditugu txipik, Tipula? tipula, baita piperra, Vale, arrautzak ere erosi Vale. behar dira, eta baratxuriak. Javi, lehiakideak erosketak itxen dabizen bitxartean, gustako jatan, eta txekuei behi erakusteko, zeitzu diazen errezetan pausuek. Bai, noski. Errezeta lehenik eta behin, txipiroiak. Pelaio eran alioli beltzarekin. Eta horretarako beharrezkoak diren osagaiak, hemen daude lehenengoa eta protagonista txipiroia. Pelaioa prestatzeko, tipula, piper berdea, ardo txuria eta arrain salda. Eta azkenik, aliolia egiteko bi bide. Maionesa bat prestatu, eta tinta, batxuri beltza eta regaliza gehitzea, edo zuzenean osagai hauek hartu eta olioarekin krematzea. Ikusita ze txutxu-mutxu ibili dituen esango nuke txipiroia harrapatu dela. Eta baita tipulare ez dakit pelaioa, baina tipula esango nuke bai. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. behar ditugu txipiroiak, no? Bai. Vale. Zortzi jarri. Tinta berde zue. Ze, tinta? Ez, no? Ez, hola xe. Oso, no? Gitzi gora bera, bostintxe dolan. Zenbat eraman algo dugu? Besetan dia 8 eman ditu. 8. Venga, ba, 8 hau bitzitzoa. Barkatu azkena, txipiroiak hor. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gure estrategia ondo atera da. Azkenak izan gira arraindegira etortzen, eta esan digu zer erosi behar zan. Txipiroiarekin hasiko gara hortaz. Venga, aurrera. Begira, garbitzeko luma txibatuko digu, luma non dagoen, azpitikan behatza sartu kontu handiz, eta haragiak bitan egin separatu. Kontuz, tira egin, eta txipiaren barruak hemen daude. Haragiak separatu, eta hemen oso ohikoa izaten da tinta poltsa ere, kokotxarekin batera atatzea. Iepa! Beraiek tinta hau erabili dezakete, baino sukaldatu egin beharko lueke. Tinta hau toksikoa delako, edo prestatutako tinta saltza erosi. Zurru, urrengo pausua. Txibilak ingo txugu erregozi.
txibia erregosteko, zu bizitan, indar gehiegi eman gabe, temperatura gehiegi eman gabe, ingo deu fijatu pikin bat kolorea. Eta bitartean prestatuko du pelaioa. Tipula eta pipar berdea txikituko ditugu. Eta olio pikin batekin zu ertain bizitan erregozi ondoren, ardo txuri pixkat eta arraisalda pixkat gehituta, emaitza honako hau da. Pelaio zoragarri bat. Eta orain, txibiak betetza besterik ez da falta, eta hemen ingo duguna da, kontu handiz, gure erroak eta kokotxa hartu eta pazientzi pixkatekin barrura sartu. Eta azkeneko puntu bat emateko gure pelaio pikin bat ere barrura. Eta honingo duguna, txipiroi hau, gure pelaioarekin, zartai berean, berotu. Eta berotzen den bitartean, aliolia prestatuko dugu. Beti horretarako, batxuri beltz hortz 3, regaliza pusketa txikitxo bat, ez gehiegi, hau potentea baita, hoi ez du harrapatu seguru. Hori ez da harrapatu, nipa. Dios. Oso zaila. Eta tinta pikin bat kolore pixkatu egitzeko. Olio pikin bat, eta modu tradizionalean, akrematzen hasiko gara, pazientziakin, ze emaitza lortu arte? Horrelako emaitza bat lortu arte. Ze alioli ederra. Hau da, beraiek lortu beharko dutena, ez dakit nik harrapatu dioen, baino alioli pikin bat hartuko deu, golako lerro txiki bat egingo diot. Zapore potentia daka, Pelaiorako gure txipiroitxoa, pelaio pikin batekin. Listo. Bueno, familia, hause emaitza, errezeta platerra, Javi. Txipiroia, pelaioeran alioli beltzarekin. Eta goin, ia zela modatzen diezen geure lehiakideak. Jarri dazu, piper berde bat, zenbat tipula? 3 tipula. Pintxo bat gure duin txipiroiagaz. Gorriagaz gozo hau? Bai, venga, ba. Bi, digaz, nek. Emo eguzu mesedez, 3 peper berde? Bai. Gorro bat bakarrikan, Bai. Perakatza saltzen duzue hautzean edo fresko? Perakatza. Bikin igual nahiko? Bai, hauek, hobeto. Bai. Vale, eapi maionesa badeko zu? Bai. Vale, bakarratxo ditzude. Bako bat ondo. Vale, alioli ez da salduko, ez? Ez, vale. Hori zerozi. Atekin ondo. Batekin? Bikin. Vale, eta jengibre badeko zue? Kurri edo lako zehose badeko zu. Kurri. Txardoneo ez erreatzak, txakolia. Hori ze, bai, aputxo erregitako bakarri da. Ez duzkoa ikusi. Kurza kaso. Txakolin jarosteko da. Bai, dizuet, Vale. Olioa bako. Hau. Bai, hau da. Bai. Pare bat sobra, azukre eman aldoztezuz? Venga, mila eskerre. Eskerri asko. Hori da. Usaitzen du regaliz. Bai. Regaliz, bai zuza dela, regaliz. Hola, ze. Bai. Oil, noiz. Venga, va. Ira. Venga, va. Ara bine principale. Venga, vale. Plaza. Hau ez, bai hor da. Osagai guztia dekogula uste dugu. Ez gaude oso ziur dena dakagula, baina bueno. Bueno, entzen gara. Bai, tanke, venga, da. Talde gorria. Bikote gorritza, ona bikote. Lehenengo bikotia, ona heltzen, zorixonak. Oso ondo. Bizkanaka, eta atatzen dituzte bigarren talde hortxe ditugu. Udan eta Irantik aixo bikote. Ongi etorri bigarren postuan, baina hor ditugu talde hor ditugu bikote. Animo, guazen! Hirugarren bikotia hortxe dakagu. Azkenak heldu gea, baina azkenak lehenengoak izango dira. Eta beste guztiak, seguro, ez dutela gure osagai sekretua erosi. Lehiakideak astronomadak, ikusi dugu moduan 3 bikotiak denbora barruan heldu zari, beraz, zorixonak, baina, bada zuetako bat, June Odei, zeuek izan zari lehenengoak, beraz, zorixonak. Seguntzako lehen komentatu da abantaia, eta zein izango da abantaia presiatu hori. Kozinatzen zabizien bitxartien, edozein momentutan, telefono dei bat einalizatie. Familia, kuadriako, lagun horri, bai, edozein zalantza edo duda argitzeko. Vale.
Abantaia esan, bueno, ez dut uste erabiliko deunin. Ode, Junez, zein izan da zuen erosketa? Bueno, a ver, proba deunen zure platera, San Pelaioko txipiak etorretez burura. Kontuz pista asko emoten... Dentari dauko. Sabizielako? Junek zezu errezan deu, San Pelaio... Beste lehiakideak ez dakate ideri bez. Ez dakate ideri bez. Eta zein osagai erosi dezute? Daukeu tipula, Perrexile, piper berdea, baratxurik, arrautzak eta maionesa. Eta botila hori? Osagaien barruen sartzen da, ala ospatzeko ekarri dozu, Ospatzeko ekarri. Txakolire igual saltzeari emoteko horre tonotxu bet, ez dakit. Bikote, talde berdea, osagaiak, zein dira? Lehenengo hartu dugu txipie. Kinpula gorri edo, berakatza perejile polito ipinteko. Plan C. Maionesa botetxu bet eta horreri berakatza inde... Eta denak dakate plan B. Alioli erosita. Guk ez dugu beharko. Ez, supergoxu egingo dugu. Azukre sobrepare bat eskatu dugu, taberna baten. Azukre hemen dago. Jengibre hartu dugu hor saltzari puntutxu bet pedotxegu, ez dakigu jengibre izan ez, baina bueno. Ikusi dugu zer erosi duten, eta, bueno, antzeko parecido, ez? Bueno, bai. Gauza batzuk igual... Jengibre, talde berdea erosi du. Ez dakigu zergatik handakate jengibre. Talde urdina, denak iristen, zer ekarri diguzue? Zapore beresi bat topetan egon gea, eta ikusi dugunez beraiek ezakate. Beraz gu nabarmendu egingo gea. Horrekin, milua. Milua. Bai. Pentsatu dute regalizala, baina usaintzerakoan inojoa. Bate jengibrea, beste azukra, eta guzartu bar genuen. Txakolina. Eta zer gehiago ekarri duzue? Bueno, arkumea, osea, zipiroiak, baratxuria, tipula, piperra, porru bat hartu dugu, arrautzak eta milua. Badeki eurek... Guztietan hasi naz, Beste biek piper berdea erosi dauri eta guk ez. Orduen, ez dakit, tranquil, hori beste osagai betak. Osagin bat falta zaigu. Ez dakigu zein, baina dastatzeko garaien ez daude zifrau, eta hola gelditu da, orduan jungea, lo seguro. Lehiakideok, txurru, hemen sekulako lehia egongo da. Etxeko ebe nabaritzen hasi dabe seguru, eta jakin, bikote batek pase honetan agur esango dozkula. Bai? Beraz, hau esan da, 30 minutu dituzuela errezeta osatzeko, ordu erdi, 30 minutu. Txurru, nola zuaz? Tortilla frantzesa bat bez, tío. Osa, azkenean, organizetan zara, azten zara pipa-pipa, osa, denbora badoa. Neska mutilak, hau esan da, 3-2 bat, astindu zut ondoak. Venga, tipulakin hasten naiz. Vale, ni... Zu garbitu dana, arre guztie garbitu, bale? A ver, vale, eta zu, honegaz. Vale. Importantena tipula itea da. Javi, 3 bikotiek osagaiak ondo hartu dituzte, txipiroiak behintzat bai. Txipiak bai, eta tipula ere bai. Eta garrantzitsua, piper berdea, gorriek eta urdinek bakarrik pelaioaren oinarrizko osagaietako bat. Ordu berdien. Ira, tranqui. Gure oso hori goa beretan, bueno, ez. Horru ezakit bota edo ez. Gitxi bota, baina bota. Txurtxurru ditu, talde gorria, txipiroia garbitzen, benetan, azkar ari dira badakite. Itxura harra ari dira. Txakolina, etariko erregina. Aukera deu bion arten, odei izatea gidatzen donatana, zeba uste esperientzia gidaukera eta ni beretaz ikasi barrauketela. Orduan, aurrea horrekin jarraitu dut. 10 segundo. Ja, ez da. Txurru, nik hemen ikusten duena da, talde urdinak bakarrik jarri duela lapikoa. Bestiek ez, Pelaio saltxaun bat egiteko, Denbora 30 minututik, 26en, tipulak zutan behar dugu. Eta dagoneko bi talde erandu doaz. Gehiago naizu. Kendu diozu, osea, ez, hoi da. Javi, Moduz, bikotea? ez dakiguz... Hanka garbitan. Kanpoko hau, bai, hankak eta ez dakiguz ondo garbitan. Zuek erabaki beharko duzu erabili edo ez, eta nola erabili. Bale, nik pentsetan hauen laguntza esatu zela. Nik aldetza zemuz ez. Bale, Lana bueno. Javi está enroietan, bapes. Zero. Javi. Hori bi gauza erakusten du. Estrategia eta inseguridadea. Ziurrez daudela. Guk ez dugu behar inorrei galdetzea. Lehiakideak, tik-tak, tik-tak, tik-tak.
asko behi, zu gurason jatetxen, txipidatzu garbitutakoa bazara. Bai. Nabaritzen da. Bai. Nabaritzen da. Abiadura pixka badago hemen. Bai. Oin hauek ondo erabiltzen, jakin behar. Hoi da. Gurasoak jatetxe bat daukate? Oie. Me kauela mar, oza, Junek jakin du nogaz etorri. Nik gauz bakarra esango izuet. Lehiakide berdeak, egile gorriak, sutan lapiko bat duten bakarrak talde urdineko bikotea da. Hortaz, zuek ikusi? Javi gerturatzen daren, presio asko euki dugu da. Urduritzare, ez dakizulako ondo Azkenen ja, ez, profesional badan, ja, pues, bueno. Bai. Oso, presio asko, bai, asko. Zu hori guaperotainoan, badan? Igual bai. Aixo. Zemuz, goazen mendik. Bueno, badoa. Poliki, baino nondo. Zer dago zutan? Tipula. Tipula. Bai. Txipiroiak txikitu dituzue. Bai, garbitu eta... Eta porrua garbitzen, segi lanean. Bai, eskerrik asko. Guk ez dakagu denbora galtzeko. Ez dakagu ez. Gu beti gaude a la carrera. Orduan, ibili gea, ibili behar ginen modun. Ze Javi? Ze ikusi oso? Badao mami pixkat. Bai, ez da? Talde berrekoek, atalak endu diote txipiroiari. Eta hori ez da inbier. Hori ez da egin behar. Talde urdineko txipiroia zatitu egin dute. Hortaz, ezingo dute txipiroia bete eta beste modu batera aurkeztu beharko dute. Eta talde gorriek oraindik ez dira hasi tipula gorritzen tal orduan. Odeitxo, barba dijo. Abuela, leche. Ana. Ondo neskak. Bai, lasai. Oiana. Oiana da torpe. Bai. Super torpe. Oso jatorra, baina torpe. Ba. Ondo garbitu dena, Konpondo. txukun buelta bateko denbora bakazue. Bai. Hau ez da, ez ez. Katastrofe. Bai. Begiratu detola, taulillo guztiak bera. Ai! Limoia pixkat, botako dut. Limoia? Rasko dau. Irati, norrez kontzen da gaur? Zenbat pertsonentzako tipula jarri zute zartaian? Ekipo guztientzako. Noa, Ze tipulakin. Lehiakideak 15 minutu geratzen diez. Denbora erdisa jun jatzu eia. Zu, amagos mito, alionio gazen. Hau martxan dago, ez da. Bueno, Oa indikan, ja tipula genuen ja egiten. Denbora nahi, vamos, Piperrak sobera. ere bai, dana garbituta, eta bueno. Ondo. June, Odei, Bai. jakin badakizu abantaia badakazuela, ez da? Aleto hain erabili. Eta ez tozue erabili ondiokan. Aldet erabili. Erabili zenke, nahi bozu bai? Vale, baita deitu barriot, vale. Venga, baurrera. A ver, Aita, estoy en el programa. A ver, estamos haciendo unos chipirones, en plan, creemos que son los chipirones de aquí que se hacen en Zarauz. A ber, zer dinetzen aita? Entonces, hay que hacer como una salsa que creemos que es como un alioli. Entonces, ¿qué nos recomiendas para hacer una salsa bastante fina, en plan rollo? Y para que no se pasen los chipis, ¿qué los hacemos? ¿Para hervirlos o los...? No recomiendo. Pero, para hervir, ¿cuál dices? ¿Los chipirones? Los chipirones, ¿cómo los hago? Zuru, leiki berde, belardia nola jartzen dioten, denen deiari. Ez du aukera igaltzen. ¿A la plancha? Vale, pero no les puedo pasar mucho. ¿Cuánto tiempo tienen que estar los chipirones para que estén blanditos? No. Entonces, ¿qué me recomiendas? El que está contigo no sabe hacer los chipirones. Claro que Hoy sabe, sí. pero necesito una recomendación. A ber, June bonita, aitatxo azarratu datzu. Ez que aita botatxo bronka txipi batzuk ezakizelako biten, osea, que neskatu hau berde dau. June, egun guztia ez dakagu, Vale, Bosteko vale, momentu ya está. dakagu, Vale, ya está, Aita, te quiero mucho, ¿vale? Besitos. Bueno, más o menos. Aitakin pixkat igual gaizki galditu naiz, pero no pasa nada. Presio pixka bat, ez, eman digu. Zan digu, bakizu egiten, no? Eta esan berra Bai, ya izan, está. venga, bai, badakigu egiten, venga, aurrera goaz. 10 minutu. ¿Qué dices? Venga, sartu. A ver, ya, a ver, lasai, Fuera. Esta es escuela de Rory. Inorrek ez du tintarik erosi, Ez da bertu. eta ez dira tinta erabiltzen ari. Beste aukera batzen, txipiroiaren tinta bera hartu eta prestatzea. Horrek lan gisa zakan be bai. Baina errezena erosti isemoza, no? Olio asko. Bota jozu pizkatoneko bat oletako bat, gehiago. Eta limoi pizkat gehiago, a ber, lehenengo horrekin. Vale, bai, es que hau zuenik ezin doz biztu, tia. Javi. Oina. Hau ez, maionesa nagoaz. Urdinak, maionesa, etxeko maionesa prestatzen Eta hori dira. puntua da. Ez da berosi. Oso ona da, estrategiko izan daiteke.
Malo. Zimetera gatza bota hotzezu. Buah, tia! Ba, maionezagaz hemen, irati emozione da, bota hotzo berakatza pilo bat, eta vamos. Erdibe bota, Bai, berakatza oso fuertea da. Melkago da mar. Zeneskak. Hori, berakatza lar bota hotzo. Zer, larrei? Bai. Launike, a ber. Bai, probeu, bai. Gero zurbildu. Norbait ere. Ostras, tu. Zurru betorri da probetan, ia flipau. Zurru gaur ez dut, gure emango. Gure berakatzan potentziagaz. Bikote, zen moduz amendik? Gaizki, Zeba, June? denboraz. Baina, bueno, ingo dauz ze. Bueno, Ondo. June, kontu. Zelan ikuste dituzue beste taldiak? Nahiko ondo. Bikote urdina eta berdia. Nahiko ondo. Hoi beldurre mateit. Bilurre, Zeba. Ez bukatzea. Olio gehiagi, eta olio gehiagi. Ira, ni jengibrea gaztaziko nintzen igual, separetan, oza, alde baten ipini apurbe, beste apurbet eta jengibrea bota, a ber, zeto... Bai, danari ez, Geldi. Olio gehiago. Osa, daka asko baina, bueno, olio gehiagi. Azkenengo 5 minutuak Hostia, ba. 5 minutu eta mino, ke plato ponemos, eiten du. Hori bai izan da, derrama. Azukri bota dabe? Azukra bota dira. Gat botako txete ez. Neskak, ze bota oso, azukrie? Bai, Hori, postinduta ikusi gaituzue guri edo? ez baperez. Azukra, begira, tipula horrek benetan itxura onan zeukala, agian gorrituxeo hobe egon litzeke, baina azukrean beharrik zeukala. Txiko, ba, nik uste baten, zure plateraka edaroala hori, ba hori nabiliten. Hau, hemen barrun, hankak ere bai. Netzako olio asko, Ja. Berriro frogatu indet, oraindikan olio sabore gehiago. Igual girasolakin egin beharko genuke dana, ez dakit. Ez berriro beste bat egitea, denborakin gaude. Beste bat zaiatuko geha egiten. Ba, azkenean begiratu dit eta denbora dakago, beste bat egingo dut. Eider, Oiana, bikote, Jaeneko oliba reserva guztixak bukauko dituzue, martxa hontan. Beste era batean egingo dugulako. Nio? Ikusiko du, merezi duen edo ez? Lehiakideak azkenengo 3 minutuak. Nik ikusten nun Oiana, oraindikan batidorearekin aliolia egiten, eta esan diot, ez digu denborarik emango. Lehiakideok hemen, oraindik ere, batidora hotxa, baina platereratzen hasteko unea da. Platatzen hasi behar nahi zau, bale? Vale. Bueno, hori jartzen diogu gainean. Bestela. Politxe? Egoazen akabetan bat, eta gero denpora badeku ningu gehiago. Minutu bat, azkenengo minutuan eskamutilak. Barrinde, inaldozune, venga, ba. Odei, ja. Hau piztuta dago. Ez hau piztuta, Ya está, atera egin behar da. Joder. Batidora hori, mesedez, hasi platereratzen minutu baten azpitik gaude. Baina, besteko denbora behar duzu batidora batera biltzeko? Zakit. Aki gote, ez? 30 segundu eskamutilak, 30 segundu azkenengo. Mira, saltzea bota ganetik, venga, ba. Ipiniko tamen, como... Aldazen moden. Ondo? Ese bai. Bai, osori? Eno, osuan. Venga, ba, por fuera. Kendu hau. Tipula falta zaigu. Beste tipula falta zera, kertiyukoa. 10 segundu, azkenengo 10 segunduak. Venga. Jarri. Seguro? Bai. Ya está. 3, 2, 1, denbora, utzi danak. Bueno, zeu zein du. Ordu erdi oso gutxi da. Ari nara diferentiena. Bueno, ira, pasu dugun, limiten bagare eta listo, ez da pasta Lain Hori ze, zeu zorian, eta hala. A ber, egida, hain naizela bien platatu ikusten, eta gurea politxena dala. Bai. Errespetuz, baina politxena. Zeikote, zorixonak azkenian denboran barruen plateratzia lortu dozuelako, Kostata, Gabi, kostata. Ni minutu baten faltan, enuk esango platerak hemenengo zirenik, baina hemen daude. Zer iruditzen? Zan ikuste dituzue? Dana desberdina dira. Igertzen da. Ez zeuken antzak. Txipireiak bakarrik. Txipireiak zeren.
Itxura hobea, igual talde gorria. Politago igual. Izena jarri diogu. Txipis al txakoli. Ez daukena txakolia. A ber, ez dugu eskatu izenik ipinteko. Orduen, no intentes sacar puntitos así, June, tía. Osa, ez. Oin Javi Platerra erakustia be falta jaku. Beraz, Javi, guro zunien, aurrera, lagun. Berdina? Iguala. Txipirioiak Pelayo eran alioli beltzarekin. Beltzada. Beltzada. Eta arrainbegiko esan digut, pinta nahi dezu, Eta ze esan deu? Ez. Plater honek 3 gako batzauzkan, lehendabizikoa txipiroia, bere erro eta kokotxarekin betea dago, Pelayo pixka batekin ere. Eta alioli beltza, osagai estra bat duena, eta talderen batek edo bestek osagai estra bat zuela sosmatu duena, baina osagai estra hori regalizatzen. Ostras. Esan dizut. A ber, igerri dozu eta gero ez dozu erosi. Osa, txabalitas no. Neska mutilak jakin momentu hontan, bi bikote finalera pasauko dia zela. Zeuen boskekin, erabakiko zue zein izango dan lehenengo bikote finalista. Talde berdia, mesedez, dastatzeko momentu aldu da, bikote urdinena. Ze itxura ikusten duzuen eskak? Hau da ezberdinena Iruretatik, bai. Ostras, urdinena, osea, con todos mis respetos, osea, era un mojón. Osea, de repente... Tía, hori ez esan? A ver, Plater dator, eta dena botata, osea, he flipau. Ez da utxartu, Oso gozo. Primeran dau. Bai, urdinen Platera, hori ezin zan presenteu, bai egozo gonda. Jun eta Odein kreazin hori probatzeko momentu aldu da bai, taldeko risa. Itxura, oso ona. Alioli hauna daudu, bai. Alioli hauna eta txipiroia. Zateko oso besteik, hemen ja... Oso gonda gainera, aliolie... Bai, guria baino. gorriena txapo, esan txapo. Talde gorria, ze itxura eta ze zapore, talde urdinaren Platerak. Oso nago. Oina, Hemen, eta ona, Txipiroia ondo dago, baina aliolia adibidez, errepika egiten du. Talde berdian Platerra, hortxe dakazue. Honik piperra duke? Nahiko ondo. Gozo Bai, baina toke. tipula pixkat erreta dago, Bai, pixkat pasaitzi eta falta zaie piperra. Hirugarren eta azken bikotea, bikote urdinean. Guro zuenien, talde gorrixan proposamena, kasu hontan. Alioli oso suabea da, Bai. eta biguina dago txipiroiak ondo ina daudelako. Piperra pixka gogorra. Gurea gordinez egon, Hoi da. baina eske behaien azien, kriston zati handik, etzeren inda. Guri ez da ezin dugute esan ezer, no? Eta azkenengo proposamena, talde berdian, Bizkaia. Jengibre. Oso Proposamen horri. ezberdina da. Jengibrea, ja. Piper gabe, Bai, falta zaie. bai. Neska mutilak, heldu da egiazko neurketaren garaia. ongi pentsatu. Estrategiaz, jokatzen duzuen, ala zintzo. Zuen erabakia. Berdeak daukete puntxuai de, ondo zearen inda txipiak. Bai, baina pipe berdea zekan. Ja, baina eske beste piper berdeaz dauketen eta gaizki inda. Ja. Biek ondirez gozo, oza, saboretik baizka, ber, presentazioa dela Plater baten 180. Beraien artean. Bai, ez digutela botua emongo. Beldurra digutea. Beldurragatik. Bikote berdia, zeinentzat da zeuen botua. Asko pentsatu ostean, gure botoa talde gorrientzako da. Talde gorrixa, seguntzako botua. Biak ondiroz ondo, baina, bueno, presentazio atletik eta gorria guzti asko gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, nahiko ondo. Baina hendik ezin gara lasat. Odei, June. Bueno, gutzako, gure boto izan da berdentzako. Gehien gertuatzen dela izan dela. Gehien gertuatu diena da. San Pelayoko gure txipri. Beraiek estrategia hutsa. Guk zintzo beraiek estrategia. Azkenengo hitza, zego dakazue, bikote urdina, zeinentzako izango da zuen boska, talde berde, ala gorrixantzat. Talde gorrixantzat, June Odei, zorizonak, gaurko zarautzeko finalia zantzioela zorizonak. Perfecto, ya está. Bain, ja, egurre matea finalen gare hori, ja, tope.
Bi bikote, bi plater eta erabaki bat. Eta Jabin esku dakago. Bikote urdinan proposamena kasu hontan. Ni uste zaporea gurea hobeto dagola. Txipiroia, puntu honian dago, aliolia. Oso goxoa, baina zuek horrelako platera aratze bat, gustoratza dute maitzarekin? Ez, demoraz diguman azkenengo pausu hori. 100% beragaz nau. Hori ezin dolan atara, tio. Berdian platerra probatzia falta batzu. Hemen, platera aratzea txukunagoa da noski, txipiroiare osorik dago, tipula, goxoa dago, baina azukrea gehitu diozue. Azukre asko duen barazki bati. Piper berdeik ez, jengibreak ere alioli horrei indar desente ematen dio. Bueno, hau dira zuen proposamenak. Badakit ondo indeula, argi dakat. Iguale urbildu direz gehiago, bai guaz finalera, fijo. Eta biek ditue hau esan da, Javi? Zaporean gehiago gerturatzen delako, eta oinarrizko osagai gehiago dituelako, talde urdina pasako da finalera. Zorionak talde urdina finalera. Ikusten? Injusto es lo siguiente. Alioliarekin ondo hasizarete, baina potekoa jarri duzu platerean azkenean, eta oinarrizko beste osagaia piper berdea zen. Beraz, beste bi taldeen platerak gehiago gerturatu dira. Eskerrik asko lana, ongi egin duzu eta. Eskerrik asko, bikote. Ondo, polito. Uste geruna baino asko sobeto indogu, ondo pase dugu, eta bueno, izozkitzu behian eta bagoa txori herrirantz. Lehiakideak ongi etorri salutzeko final ontara. Eskerrik asko. Bigarren erronka itxeko prest. Urduritasun asko eta... Berriz inberko deukorri. Ez, nik uste ez. Bueno, jakin aldaketa txiki bat dakagula mendik aurrera. Dastatzaile bakarra izango da bikoteko. Eta dastatzaile hori aurkarixak aukeratuko dago. Kale, mierda. Kriston bajoia. Ze badakit nire burua aukeratuko dutela, ze lehen Eiderrek igerri egin du regalizana. Beraz laukote hartu erabakisa, segundu batzuk dituzue beraz berba itxeko, eta bitxartian Javi eta Bixok nik uste etxekoak egongo dira zela gogo askokin, jakiteko zein izango da finalontako errezeta platerra. Ikuste zeun? Guzera ikustera. Ikusten dituzu osagaiak, zeintzuk diren, eta zein da gure finaleko errezeta, izokin pokebola. Wow. Zu bezalako surflari entzat. Oidek. Klabi, ez Australia makarrek, hemen jatu. Hemen badaudela, eta guazen osagaiekin, lehenik eta ben izokina beharko du, oinarri bat, harta txikia aukeratu duguna, hemen gure lehiakideak despistatuko dira ziurrenik, eta mijoa zergatik, harta txikia, gure osagai historiko bat delako, hartoa iritsi aurretik bertan genuena. Oso gurea. Eta ondiokan jaten da? Hoi egosi beharren dago. Bale. Jatu jo barru esartu guat. Eta ondoren elementu freskoak. Edamamea, aguakatea, mangoa, lima pikin bat eta arbi txikia. Izokina marinatzeko ere erabiliko ditugun sesamo olioa eta soja pikin bat. Eta gero, martorria. Maitatu gorrotatu. Gure errezetaren lehenengo pausoa, izokina garbitza izango da. Arraspa non dagoen lokalizatu, arraspa eskibatu. Amigo. Eta begira, labana pasa eta nola ateratzen diren hemen iskutuan dauden hauek. Hauek danak kendu egin beharko ditugu edo labanarekin zuzenean eskibatu. Izokina moztu eta gero, modu honetan geratuko zezkigu, pusketa txikitxotan. Eta orain marinatu egingo dugu. Izokina ez da bere horretan geratuko noski. Baina guk etxean jakiteko sesamo olio koilarakatxo bat, hau potentea baita, soja koilaraka pare bat, proportzioan 2 bat, olio pikin bat, eta gatza apur bat. Bueltatxo bat emango diau, eta beratzen utziko deu, tartetxo batian. Bitartean, gure harta txikia egostea. Hau garbitu ondoren, horrelako emaitza lortuko dugu. Uretan egosi, zubizitan noski, 10-15 bat minutuz, eta harta txikia antzeko itxura baino, xamurra egongo da. Eta hau izango da gure pokebolaren oinarria. Puntu guztixi. Segigo du urrengo elementu freskoekin, arbia adibidez. Arbia, xerra finetan prestatuko dugu. Hau ez dut inoz ikusi, Hau puntu pikante fresko bat emango dio. Prepatuko dugu lima, aguakatea ez izorratzeko,
oinarrizko osagaia izango delako, kasu honetan. Modu honetan, prestatu. Ez oxidatzeko edo? Ez oxidatzeko. Bueno, zoze bakizu. Bai, nik guacamole eta Zoze, itxe txien. Hemen ere, pusketa txikiak egingo ditugu. Eta azkeneko osagaia, mango bat. Laukitxoak egingo ditugu, aguakatearen modura. Eta platereratzen hasiko gara. Errezeta honek dauken gakoetako bat, osagai bakoitzak bere prozesua eskatzen duela. Eta hori izango da sekretuetako bat. Gure edamameak jarriko ditugu. Gure protagonista hemen, kolore ederra hartu duena, usaiare bikaina. Begixetatik bezartzen dan zoze da, ezta? Kolore politiak dituen plater honek. Bai. Eta azkeneko ukituak. Gure arbitxoa eta martorria. Familia, hemen hortxeak azue finalontako errezeta. Izokin, pokeball bat. Lehiakideak pasada denbora eta oin bai, zeuen erabakisa agertzeko unia du da. Bai, beraz, talde gorrixa, talde urdineko zein izango da, zeuen daztatzaile ofiziala? Oiana, ze lehen ez basmatu regalizatzeukela. Orduan, izkatorrekin jolastu dugu. Ikusten, akoeratu egin diat, Bikote urdina, zein izango da, talde gorriko daztatzaile ofiziala? June. June. Eta zeba June? Berak badakidako zukaldean egoten. Ni ez. Ez ez baten konfiatzen netaz. Ze lehen baita nahiko ondo bilinez, baina seguro gozentitzen naiz odei eukita handon. Bueno, luzapenak alde batera lagata, mesedez begisetako mozorruak hartu eta jantzi bakoitzak beria. Ni daztaketa ondo ingo dudala badakit. Seguro? Bai. Bueno, Javi, gustauko jatan barrio ikusti zein dan finaleko errezeta. Edarra dauta. Hemen latza. Eta guzan daztaketakin. June, fin domokoa eta daztatu. Usaimenarekin hasiko gara, bale? Vale. Usaitu. Hau, eriki. Lehenengo hon sartu ditena izokine izan da. Gauzarko da, tio. Bai. Sartu dit zereal moduko bat. Eta azkeneko bokatue hor ja izan da, nire ustez, aguakatea zehozte gehiokin. Fin domokoa eta daztatu aurrera. Usaimenarekin hasiko gara, lehenengo mokadua. Izokina. Oiana. Bigarrena? Bigarrena bile. Nezen. Ja. Guacamole, aguakate edo zeo zer dao, ere dako sesamo lioa. Arroza esan zeo zer, baina arrozaren itxura edo testurakin eta rabano. Hori bai argi zegoela, zen ere ez zai gustatzen ez dare. Laukote eta oin osagaiak aukeratzeko momentu aldu da. Lehiakideok entzun arretaz. Zuen maitan topatuko dituzuen osagaiak bai ala bai erabili beharko dituzuen. Eta parean, mai bat topatuko duzue beste hainbat osagairekin. Bertatik 5 osagai aukeratu beharko dituzuen. June, mesedez, kendu begiseta mozorrua. Begiratu mai gainean dakasuna. Gogoratu, 5 osagai. Argi auket, izokina hartu imarra auketela. Baina ja beste guzti ikusietenen ja beldurtu inaiz, ez nekilako ze hartu. Ez dakize jandeten, tio. Eske, zer da hau, tio? Arroza? Borkatu. Ni uste dut June pizkat galduta dagoela. Bai, pizka bat galduta, Hasira mastoratuta, seguridad de falta, claro. Hasieran, txoka binit, juten nintzen bitarten limoia ikusietelako, zeba, guacamolei edo aguakatei limoia botatzetai edo pokea egiteko baino gero, kontu hau naiz gure maien aparte lima goteaz, limoiak atzen baita bagen itula, orduan lasaitu inaiz. Bueno eskerrik asko June. Zurei. Oiana, zeure txanda, kendu begisetako mozorrua, mesedez. Eta ikusi mai gainean dituzun osagaizak. Gauza bat aztu ez, pero bueno, alde behin. Nik argi eta garbinekan, mai gainean zeundenak, soja esik, horiek aukeratutak izango ziala. A ber. Dudak, Bai. Oiana, bai. Asko, bai. Ondo pentsatu, Kinoa baztertu indet, zehan dut hori ez gogorra da, arroza ez dare gogorra dalako, eta hau azatu duana etzan gogorra. Orduan esan dut, pues mi hijo izango da. Eta orain, begisetako mozorruak dano kendu,
bikote. Markatu dei. Ze osagai aukeratu duzu? Bueno, ikusten duzu, pixkat. Kinoa uste dala. Eta hau ezakit zer dan, zereal batzuk edo ezakit. Tomatea eta printzipala. Zeba, izan da poke moduko bat. Poke? Zer da, poke? Bueno, gu gurera. Bikote urdina, oiana. Konta ze osagai hartu dituzu. Bueno, lehenengo printzipala zan, izokina, sesamoa zekan, mijo uste detzalaz eta perrexila, eta hau deskartez hartu dut. Eta ze da hori? Abak usteet. Lehiakidek hartu dutenagatik oso urduri jarri naiz. Ikusteiet oso seguru. Kontuz, osagaien prestaketarekin. Neri duda sartu zait, hotza, beroa, dana junto, separatuta. Eta gogoratu, zeuetako bikote bakar batek finala irabaziko dagoala. Junekin konfiantzazko dakat, osea que behataz fiatzen naiz. Javin botua kriston indarra eman digu, eta pues, irabazteko prez gaude. Entzun, denboraldetik. Guztira, 20 minutu ekiko dituzue. Zeuen errezeta itxeko. Zeu, Jana? Bueno. Hotz? Bai. Nahikoa denbora da. Bai, izan barko. Edo oso erraza da egin behar dena, eta guk ez goaz ondo, edo gaizki. Laukote, 3, 2, 1, astindu zut ondoak. Bai. Gauz gehiagiz eren. Hoi da gauza. Vale, hola, utzi hola eta listo, Marinatu edo eginaz egon. Eginaz egon, ale batetik. Jarri plantxa pixkat. Ode, June. Esan. Ez da ezer sutan oraindik, 20 minutu bakarrikan ditugu platera prestatzeko eta talde urdinekoek bisuak martxan. Besterik ez dizut esango. Bueno, gu lapikoan 2 pitzer dekoguz, eta beste taldea ondino ez badakagu ere bai platera ja jarrita. Hasi gea ja. Moldea baita ere, eta beraiekoa indikan daude sua pizten. 10 minutu pasau diez. 10 minutu geratzen jakuz. Animo neskamotiak. Otako eta? Pixkat, Bai, nada. Ikusi betenen aizila izokina sukadatzen, ezakit, flipatzen gelitu nahi. Talde gorria izokina marinatzen ari da momentu honetan. Eta talde urdinak berri, izokina sukaldatu eta gero marinatu du. Eta hori? Ez dago gaizki baino ez da gaurko prestaketaren parte. Claro. Platerra pasako nazu? Beltzai dela gustatzen, ez da bat. Neskak zen moduz amendik? Bueno, uste dugu ondo, aberroiana ondo azerta hoin badu. Zoze probatu zuenien, ze temperatura zakan? Zaki? Hotza. Dana hotza. Hotza, bueno. Eta hori? Bai, baina hau jazta. Hala. Txurru urbildu danean pixkat urduritu inau, eta orduan esan dut, ostras. Eta hori nola ostu iten deu? Hau berdez, hau nola hay que pasarlo de alguna forma. Ez, ya está. Hola, Si lo he subido, jamás bai, dezu... hotza zeon. Hotza, vale. Dana. Hau guazen aukentzea. Badakizu nola? Ja, dakaz, zapore asko. Aclarar la quinoa y hervir a fuego lento. Bai. Askokin ikusten ditut, Talde urdina galdu xamarrik ustete da, talde gorria naiz, berandugo hasi da, idea garbiago batekin ikusten dut. Enbarroko bola ez, gero bolen jarri hola pixkat, gero beste hola pixkat, listo, eta hau. Eta hoi? Bai, baita, Eta hau? barra dau. Seguro lehenengo esan nahi? Bai, lehenengo izokina izan da. Osa, hori, seguro. A ber, lehenengo izan da izokina, hori, seguro. Seguro. Bai. Gero ja, pizkat astoratuta. Mijoa... Horain zer, mijo? Mijo, aguakatea. Seguro? Bai. Ezekien oso ondo, pixkat galduta. Karo, galduta neon. Jan, orduan ezekien. Bikote urdina, ja platereratzen, denbora isa. A ber... Tirua sobran lehenengo Fiatzen pasien nahi eta orain denbora. oian aprobatu dunaz, así que a ber... Odei, June, urdina bukatzen nahi bide. Vale, pues dana. Kontzentrata, erantzun igez. Bai. Ongi, segi lanean. Egidanik moldea ikusi indetela. Eta nire hor pista eman ditela gure platera enplatatzeko. Oso politxe gelitu zaie eta... Baina haiek pizarrekin nik uste hanka sartu dutela. Zakitezuk probatu duzu, Nik probatu dut, baina probatu dut banan. Osa, hain mijo. Bai. Eta nola doa. Un mijoa inoiz bezez dugu. Ez nekien existiten zala. Hau bota inbarra da, de alguna forma. Sartu inbarra da. Bai ala bai bada hau, ze hor jarri due. Eta hau dekoratzeko esera da. Osea, hau aparte, buka inbarra du.
Urduritasuna, Pixkat. Pixkat, kaotiko. Gu ondo goaz, beraiek oraindikan ez dute platerrean jarri. Gu badakagu basea egina. Bai, bueno, mijoa hori egin behar da. Lasai. Adi, 3 minutu geratzen jatzue. Ja, hotza baina. Justu. Claro, epeldu egin behartzan, ze platerra gu epela jandegu edo hotza. Ja. Zelako temperatura zan? Hotza. De repente komentarioi de, ze, eta probozu guztie, beratzean, hotza zeon, eta nire lokaka, venga, jasukin ordu erdia hona izemen ez nula izeriten, eta dana bota izan barra izan dut, baina, bueno. Berandu egosten hasi izanak. Eta gero hori berua geratzen da. Eta gero osteko imposibili izango litzak, ez da? Ur hotzetan pasatze besterik ez zaie geratzen, eta denbora ematen dio. Ojo. Denbora ematen dio. Ojo. Berro haitxik. Listo. Epeldu egin da. Ura bota dut, eta ura botatzen. dugu pixka bat, eta epeldu egin dugu. Ostu egin da. Nabari da, ama batek 4 seinaladekin dituen herramientak. Bai, eta rekursuak, ez da? Argi ikusten da, Hori da, sukaldea, Bai. Esperientzia. Bueno, sukaldea eta bizitza orokorria. Bizitza orokorria. 2 minutu bukatzeko neskamutilak, azkenengo 2 minutuak. 2 minutu. Hau botazu? Ez. Ikitzen dugu eta por lo menos eraman niteot. Ez bota asko, Edo asko zagan. Ni nahi nun baino gehiago, bazekan. Minutu bat. Tatza! June, Odei, martxa hortan urdinak zoze hartzera dijuaz, Listo, ez? Honek bere, oiaz, 10 segundu demora bukatzeko lehiakideak. Saltxak. Hau. Oia bota dut. 3, 2, 1, denbora lehiakideak, utzi lanak mesedez. Hartu arnasa. Oso ondo. Pixka minibarista puntxuei eman diogu eta politxe geditu zaigu. Bai, oso. A ber, beraien platerra ikusita, gure platerra ikusita, Super desberdinak. guztiz. Oso polita guria, ez daka zer ikusia beraiekin. Pizka bat beldurra sartu zait. Soy una drama queen, azkenen dana asko sentitzeet eta Daneako, bentxe bertan, bai, daneako. Daneako, On gauz honetako eta gauz txarretako, eta bentxe bertan derrumba bina izan izan da, entrega deu, inda dau, baino sentitzet oaintxe bertan nire errua izan dela, gaizkiatetzen bera nire errua da. A ber, June hasi da negarrez, baino galtzen balin badute nola izango da drama hau. Vamos, madre mia, ikusiko dugu. Lehiakideak, heldu da egiazko neurketaren garaia. June, triste eta negarrez ikusi zaitxut. Asko. Ze pasatu da? Amorrue, ze pasa denbora gehiena, iten zehotze ez nuen erabili behar. Orduan kriston frustrazio etorri zait, eta gero, pues, Odeigi esker, badan aurre atea dela, baina Odeiekin no dana, eta horregatik ez. Biok batea. Onerako eta txarrerako talde bazarete. Bai. Horrekin egin aurrera. Ikusita ze desastrein deten finalen, jo, beto alnunin edo ezakit. Netako zaila izan da, ze inoiz ez dut ze proba orduan. Konfiatzen deten bakarra ondo egongo dana, Odeiekin dakoa dala. Zer dara ma? Zuen platera, zein da zuen planteamendua? Nire burun sartu zaitena izan da, pokea. Eta gero baita esan dut, klaro, alda izan tartar, alda izan no seke, por el aguacate, baina eski ezakit. Odei, June eta azpiatzen za? Bai. Naiz eta oso galduta ikusi, hasieratik, eta urduri eta nerviosa. Azkenen nola beak daztatu dinduen, ez? Nik uste izan dela kaos momentu horrengatik, ez? Baina bestela ondo indeu, produktu polit bat indeu, da, bueno. Talde urdina, Oiana, Eider, zer da parian dakaguna? Izokina, bikin basukaldauta, ze gehiago? Nekien zer zan, nekien kuskus, mijo, edo zeo zer zan, eta bueno, bota indegu. Bueno, oraingoan super txukuna jarri dugu, polita. Polita. Neska mutilak eta bain bai, heldu da Javin platerra ikusteko momentua. A ver. Lagun, burosunia. Izokin poke bowl bat. Ondo. Bol berdin aukera udet. Pokea da, bueno. Lasaiago na, baina hendikan negar gura dauk. Poketa asmatu dute, baina nosagaiak ez. Así que, a ver, tomate, zertarako.
Lehiakideak, Javi, oin bai, finaleko momentu importantiena du da, dastatzeko momentua du da, beraz, gurosunean. Taldurniarekin hasiko gara. Fuerte. Botaka ez du egin. Ez du egin botaka. Ona, ondo, bale. Serio, isilla, digo, ai ama, ai ama, ai ama. Osagai askorekin asmatu duzue. 5 lau. Baina, ez dituzue batere ondo tratatu. Aguakatea, hemen guakamole bat. Eta izokina ere, sukaldatu berotu egin duzue. Kasu honetan, marinatzea nahikoa zen. Oso ezberdine da, nei horrek esperantza txiki bat sortu dit, baina oso txiki, Bikote gorri xamplatera. Bikote gorria, planteamendua, poke bat da. Ezin daukatu. Graziko dugu, Zu oso positibo ikusten Ni beti, hombre. Gueran ikusiko deu. Izokina ongi marinauta dago, aguakatea ere bixi, limaren ukitu hori badauka, baina non dago hemen kinoa edo harta txikia, edo arroza? Non gelditu da? Zer gertatu da? Nei aztu zait, supongo. Nika ez dut aukraktu, ez ekin, ordon, nire rue. Ojo, entzun ondo. Beraiek ez dute zereala bota, ta gu bai, ta zu esan dezu zereala, pasekala. Javi, aukeratzeko momentu aldu da. Behaien platera eta gurea oso desberdinak die, Bai. beldurra auket, ja ez dakitelako ze probeten eta zer ez. Ez dakagu dana galduta, Ta 5-etik 4 asmatu. Super, super. Javi Rivero, zelako erabaki zaixa, Bentsa, ez da batere errezta, horrelakoetan Oso gogorra. erabakiak hartzea. Baina, imaginatzen dut zeuk be erabakixa hartu dozula. Hartuta dago erabakia, hemen dago. Sobre beltzo ontan Hauxe da. dakazu, ezta? Bai. Gaurko, zarautzeko, irabazlia da talde Gorrixa zorionak, bikote! Zarautzeko gastronoma da izaioko txapelunak irabazliak. ¡Vamos! ¡Que nos vamos rapidito! Ikusten totola. Es que ricasco. Benetan, esperientzi kriston politxe izan da. June, ez egin negar gehiago, lasai, irabazi dezute? Javi, zeba irabazi da bie. Ba, June, hasiera-hasieratikan idea bat zenekan buruan, eta idea hori defendatzeagatik. Pokeball baten ideia gaizki prestaturiko osagai horiek ez jartza erabaki ez dute, oso erabaki inteligentea, baino gainontzeko osagai guztiak ongi planteatuak. Eta azken finean, Pokeball bat delako. Zorionak. Eskerrik asko. Apa gaiarri! Talde gorrik irabazi daula, eskerrik asko hau gazten guztingatik da, gazte bak, igula zuzkaldatzen. Igual pokea ez, baina bueno, zuzkaldatzen duak igula eta bagoa zela porta. Jode, June, seguntzako premisue. Eskerrik asko. Gogoratzen, ez da, zerin da zarixe? Bai. Michelin izardun jatetxe baten afarixa, eta bestalde batetik 5 izarretako hotel batean egolaldixa. Zeuentzat, zorixonak bikote. Merezitxa, eta ez hartu. Sari guztien gainetik, eta lapiko guztien azpitik. Gozamenez kozinatu. Mila esker, familia. Ondo segi, hurrengo arte, vamos! Ai, zuei, placer.